gaurko bigarrengo platera eta aste guztiko azkenengoa. Bai. Hori da. Ea, nola ertentzen dugun, orain bitartien danak ondo. Bai. Ba, ni gustora, ni oso gustora nago. Posten naz. Arrazek ez egiza. Hori da. Posten naz. Eguna etorri. Esan duzu postro bat izango dela, bai. Eta ikusten dutenez, marrubilena. Bai. Hori da. Ba, osagaiak esango izkizuet. Marrubila, esnegaina, ura, txokolate siropea eta sukrea. Listo, lanien hasteko. Bai. Ba, a ber. Marrubiak, botatzen duguna. Hori da. Eta hemen nata. Bai. Zer nahi kentzia... Bai. Hori da, bai. Zatituta barroa, ez da? Bai. Kolore politikoa ekarri dituzu, Eta... Habek, Bilboko oso ondilak eta ederrak Bilboko merkatutikan, ez da? Ribera merkatutik adibidez, bai? Hauek ez. Baina tamainoz behinepen, badakin nondi atazten. Bilbotik. Hombre. Hori da. Bueno, Gipuzkoarak esaten dira marrubilak askotan txikillo, baina zaporetzuak, Bai, Oso zaporetzuak. Ba, Bilbon oso handiak. Oso handiak. Eta zaporea... Zaporea... Be bai. Ea, gero bukaera nolako zaporea duten. Eta bitartia kafean zokiko ze kontu? Ze kontu gehiago? Nola antolatzen duzu, esan dugu beti daudela kontzertuak. Bai. Hori da. Kontzertua, ekitaldi desberdinak, antzerkia... Ostegunetik larun batea, beti daun norbait, musika jotzen. Hori da, musika jotzen. Hori da. Eta gero be bai, aste artean, aste azkena, edo posible da be bai. Posible da baita, Hori da. Eta egunan zehar, daukagu gozariak... Gozariak ere bai? Bai. Mira, azte guztien hemen, dago handikan jakinez gozariak egiten dituzuela. Zer dutan azten zazte balania? Bederatzi gozariak, bai. Bederatzi territan. Bederatzi territako kafeantzekia zabalik. Bai. Abira. Eta gozariak kurazanakin, abolua, pintxoak ere bai? Bai. Goiz azten zazte lanian, Bai. Hori da. Eta gero guardian menua, eta arratsaldez posibilitatea kafe bat hartzeko. Kontu kontari egoteko bertan. Bai, eta bai daukagu, aste azkenero, aste azken batean daukagu dantza ganbara, eta bestea daukagu kantagintza. Eta dantza ganbara nola da? Dantzatzeko. Dantzatzeko? Bai. Hori da. Dantzegun horretan da, maiak eta baztertzen dira, eta bertan egiten da dantza. Ba, dantza. Euskal dantza. Euskal dantza. Bai. Bira, ze ondo. Eta kantari egunean, Berdin. Hori da. Eta normalean etortzen da Anje Dualde, kantagintzan. Beira. Aste azken edo, juten da Anje Dualde, aste azken batean gauza bat, eta gero. Zamabostien behin Anje Dualde juten da, kantatzen erakustea. Hori da. Hori oso ondo, lujo bada hori, ez da? Hori da, botatzen dugura. Beira. Zemata gehiago galdetu, zemata kontu gehiago jakin. Bai. Hori da, bai. Eta gero, eta turmiza. Norbaitek talde batekin zerbait berezi egin nahi barin badu, badakizue, deitu lasai, zerratikan, gauetan eta igande guarditan ere, erreserbatzen dute grupo konkretu batentzako, ez da? Grupo handientzako, Hori da. Afariak, bai. Enpresako bebai, afaria bebai. Hora zer, gabilduko da. Holan ja, listo. Ondo ez da, pixkatu berritiko kontu. Hain izan pentsatzen nuen, festa pribatuak eta horrela, ez? Bai. Dibidez oso modan daude,
bai, kintako jendeak afaiak eta hola ospatzeko, eta norbaitek 50 urte egiten ditu, nire 40 urte, eta nahi du leku bat, afai bat egiteko lagunekin daula, ditu, kafeantzaten, leku alternatibua. Hori da. Erki, zenbat idea ematen egian, Bai. Nobak, izo idea guedanak hartu, eta berta jun, klaro. Eta, bueno, hor, egin behar dugu... Hori da, hau arrotu egin dugu, ezta? Orduan... Oso ondo, hau arrotu zaiongo geha pixkatian, da listo. Hau listo dago, Listo dago, hartu gorputza. Baina, postra daukagu listo, enplantatzeko. Bi kopa, ez da? Bazuretzat eta beste niretzat. Bai. Topare egin beharko dugu. Basta guztien topikin gabe gabiltza, Hori da... Gainen ez den gaina ipini. Hau egin aldezagun manga pastelera bat. Hori da, gero gainen horrela jarri marrazki bat egin, hori da, ezta? Hori nahi izan ezke hori xenbeak esan duzela manga jarri. Hola, bukaera hori hola eman, da listo, ezta? Hola, ez den gaina azukriakin, arrotu eta listo. Arro kopak, Bai. Aizu, eta koloria, klaro. Zuen koloria. Claro. Txurila eta horrila. Oantxo konduratu naiz. Aizu bukaera pentsatu eta zinak azo nola egin. Momentuz. Orain aldatuko du kolorea. Bera, pixkat eman diozu gola... Txokolatea. Hori da. Oan bitartian oso bilbotarra. Eta, bueno, nik uste jarraitzen dula izaten bilbotarra, Ludi gabe. Hori da. Futbol zalea zea? Ez asko. Ez asko, bueno. Eta listo. Itxuraz oso bolita. Koloriare esan bardeu, kombinaketa oso bolita. Eta bagatoz azken ikutuak esan da, hau daztatzea. Marrubiak zatitu, ura gehitu eta birrindu. Esne gaina azukrearekin arrotu. Kopatxoa, marrubi irabiakiarekin bete. Gainean, esne gaina ipini. Txokolate siropeaz gozatu. Daztatzeko prest eta topa egiteko ere bai, ezta? Lehen da bizi topa egingo dugu alkarrekin. Bai. Txokala. Eta orain, daztatu. Zuke jan? Jo jan. Horaxea. Ona, Bai, beste pixka jan. Bai, hau eratuko ere ondo dago, ezta? Hor gainien jarri duzu esne gaina? Azkenengo bat. Bale, ba. Oso goxua. Hau programa bukatu ondoren, tak. Oso zoikan. Bueno, eta orain jo baino lehenotik jo, erakutsi izuk zuen webgunea, irubebikoitza, kafeantzokea.com. Hemen daukagu gure web horria, eta agertzen da menuak, kontzertu guztiak, ekitaliak, nola non dagoen tokian. Kokatuta, dana eguneratuta. Bai. Zuek bai egunea dezuela eguneratuta. Gauza da edukitzia, eta gauza da aktibo edukitzia, ezta? Menuak astero, dauz jarrita gure web horrian, eta kontzertuak hilero. Hilero, hori da. Eta hemen daukagu plater batzuk, bai. Hau da, urriako programazioa. Hori da. Eta gero hasta azkenetan, dantza, musika, eta guztiak. Hemen agertzen da gauza guztiak. Hori da. Eta hori. Eta gogoratu guztioi, non dagoen kokatuta, hortxen jartzen du, kalien izena nora zan. Done Bikendi, Bilbon. Hori da, Bilbo erdian. Aspaldi batzuk etzin ez bertan izango, baina aktibo jarraitzen dute. Juntzaitezte, berriz gogoratzea azken demoraiek, eta animatu, bertan da, eta. Anima zaitez, bai, kafeantzokira joateko. Hori da. Bagoaz, asteu ere amaitu dugu, plazerra izan da zurekin lan egitea. Eta nire bai. Fani, oso gustora oso gustora. Bai. Hori da, agurtu. Agurrak nire eta musuak nire lan taldekoei eta nire familiei. Hori da. Bueno, eta mi esker.
Hori da, bueno, aio, Bizkaia, hemendikan, Gipuzkoatikan, eta urrengo arte. Urrengo arte, egongo gara. Elkarrekin egongo gara urrengo batian. Eta zuekin astelenian, hori da. Bagoaz, aio, ondo izan.